urtarrileko osoko bilkurari hasiera emango diogu. Hasi aurretik esan, Monika Detado ez dagoela arito honetan, kanpoan dagoela, eta telematikoki jarrituko duela gaurko bilkura, eta hospitalen emango dugu. Lehenengo puntua. Aurreko bilkurari dagokiola eta zirrigorroa onartzea, hala badagokio. Inok badu, zer esateko honen aurrean? Bai. Oro hartakin gai hau gaude, kontuan hartaren bat puntutan gure adierazpenak behar baino laburtuago diala. Gaur idazkariarekin hitz egiteko kideokidet eta berekin hitz egin ostean transkripzioa egiteko hainbat arazo tekniko adierazi dizkit, hainbat zinegotzen mikrofonoa zaitzuten erabili. Hortaz, bi eskairi egineko egizkeke elkarreari, batetik zinegotzen guztiek euren adierazpenetan mikrofonoa erabiltezatela ziurtatzea, eta bestetik hori beste bileraren baten hitz egin dugu. Aurreko agintaldian hau batez erabakita utzi bezala audiosistema berritzea. Oso, eskarrik asko nire. Horrengo puntura pasako gara beraz. Bigarren puntua. Alkatetza dekretuen kontrola. Jaso dituzue guztiok alkatetza dekretuak, batzuk 2023ko azkenera batiak dira, urte bukaera bitartekoak, eta besteak urtarrilaren 26 artera bitartekoak. Baduka inok zerbait esateko horren inguruan, alkatetza dekretuen inguruan? Bai. 2023koak lehendabizikoa 578 itzia Debako enpresa parkearen egungo egoerari eta udalako organizatzeko obrak jasotzeko aukerari buruzko azterlan idaztea. Galdetuneko genuke ea noizko eukiko dugu gutxi gara bera. Bergezari lehenotik pasata eta abenduaren 20an mantzitzailean azkenean hori idazteko agindua, eta datorzen asteetan eukiko dugu zerdu asko horren berri. Horrendik ez dugu. Lan hori egin izateko, bergezatik eskatu dute teknikariekin lanbilera bat, eta beraz lehenengo udaleko hirigintza teknikariekin lanbilera bat izango da, eta horren ondoren pentsatzen dut ez duela denborarik egingo idazten. Ez egatzeko gai hori edo zer hori idazten. Horrendik, egin gabe dago. Ondarraineko likidazioa. Dekretua ikusi dugu bertan errezibo guztiak aparte bana dihoa zela, bidalidea da errezibo horiek. Ez dakit. Bidalidea erreziboak? Dekretua aurrera egin ezpit dio, alternazioa da. Jasotzen duanean, dekretu horrena, bero erreziboa. Zazpigarrena Debako Arbiteria Publikoaren auditoretza egitea. Hemen galdera da, honen hau egiteko arrazoia zein da, zer da, diru laguntza eskuratzeko beharra horren araberako da, auditoretza egin beharrean gaude. Bai, auditoretza egin beharrean gaude, aldaketak egian izateko eta energiaren sostengarritasunari begira egin beharreko aldaketak egin izateko eta zein kostu erreala jakin izateko lehenengo auditoretza egin beharrean gaude. Azken 2017an egin dago, eta uste dugu ez dela desberdintasun handirik izango, eta horrein zarra ez denez epe laburreagoan egiteko aukera izango da, baina hori da gasoia. Diru laguntzan badauka zer ikusirik, hau da kondizioetako bada? Ez da, badakizue aurrekontuei begira inbertsioetan gu jarrita daukagula herriaren edo herriko argiteriaren aldaketa eta hori egin izateko lehenengo auditoretza egin beharra dago. Egoera zein da, benetan ondo jakin izateko.
Diru laguntzetara ere eskatuko dugu diru laguntza eta horretarako aurrera egin izateko lehenengo oitoretza, lehenengo pausua. Hemeretzigarrena goiko etxetik Arraunbigaroan urrezko zatia konpontzea, sasiolakoa. Egia esan, lanak nik neuk ikusitut eta oso txukun geratu da. Jakineko genuke, udaleko teknikariren batekin kontrasterik egin dalan horiek egiterakoan, hirigintza saileko teknikariren batekin. Ez dizut erantzun momentan ez dakitzen. Badakit turismotik bideratu izela guztia, enpresarekin harremanetan jarrita, nik uste enpresak berak egin duela egin beharreko lan balorazioa eta egin beharreko. Gehien batik komentatzen nuen, euri urak eta abar bideratzeik lehongo baldin bazan, lan horiek ez dialakoin ikusita neko soia zanpatzea eta ondoren euri jasaren baldin badago, seguruenik bidea desetek egitetuko darako. Kutsuak egin eta segurasko gero ere. Hemen kontua esan zulondi batzuk zeudela, eta orduan errepide hori ez zegoela eran edo modu osoanean, eta aliketan modu merkeenean urten dira bat zegoen. Arrazoa. Dekretu berberarekin noiz hasi zian da hori, Ez dakit buruz, baina nire urtean dugara gutxiagoan egin lan izan da. Gehien bat komentatzen dut hau dekretua 2000 lehen jartzen du, hogeita bat, lehen akats. Amasei, pintzen. Baina esaten dut urtea ez dago ondo. Baina horretaz aparte jartzen du dekretua urtarrilaren 16koa da. Baina lanak hasi ziren urtarrilaren 11. Orduan jakineko benuke nork emantzun agindua eta zergatik. Agindua nik emanuan, baina dekretua euskara dugu gimatu mazar, izan diteke. Baina bai. Niri turismotik esan zitzaidan eta nik esan nire aurrera diteko. Urbanizazio jardunera programa, hasierako nespena. Gai honi dagokionean, erabakia batzorde baino astebete lehenago hartu zen, eta gure galdera da, ia zergatik pasa zen batzordetikan erabakia hartu baino lehen. Hasierako honespena hankatetza dekretuz egiten duelako eta horrela hori egin duelako gobernutaldeak. Oso. Gure ustez, ondoren idatziz jaso gendun erantzuna ez da bat ere serioa. Zuen argudioen artean alkateak zer ez zuen esan dago, baina eta hor ez da gure ustea, edozein gobernuaren bete beharra da, alderdi politikoak eta herritarrak informatzea. Hortaz, nire hurrengo galdera da, galdetu izan ez bagenu, nola edukiko dugu noren berri? Aminagako pauaren berri? Pau horretan zehazten dian. Ukasmo genukarako batzordera errantuko, edo zintuntan ere. Zertan oinarritu zeate Grupo Ibarrekin negoziatutako adosteko? Oda, zein izbide tekniko jarraitu dira? Zuzuk badakizu, udanak badukala kontratatuta eneko plaza horra izeneko arkitektua eta berak egin zuen pauaren azterketa. Pau horren azterketa egin ondoren eta bere aldeko txostenarekin idazkariari bidali zitzaigun txostena, aldeko txostena, eta idazkariaren esanak edo gomendioak jarraituta udaleko arkitektuari bidali zitzaigun, olatzei. Olatzek begiratu zuen, zalantza batzuk izan dituen hasiera batean, zalantza horiek argituta, idazkariek argituta, ontzat ematea erabaki zen, 3 pertsona horien iritziarekin eta hala ditzen. Gure ustez, maila teknikoan errepide horiek zezabalera edo bertan zehazten dian kontu teknikoi eta aparte zirkulazioan kontua dago. Batzordetan, osoko bilkuetan, bestelako bileretan aipatu izan dugu, ze ibilbide egon da immobiliaria jakin
batean, eta kezka bai sortzen dugu gurekin kontrastatu ez izanak, gehien bat ikusita aurreko agintaldian ze informazio exigentzia maila zegoen, batez ere estrategikoa da gai horren inguruan, eta horren honetan bai prozedura aldetik ulertzen dugu, alkateari dagokiola dekretu zoratzea, lehen ere, baina erabaki horiek hartu horretik beti batzorretik pasatzen ziren. Eta zentzu hortan oso deigarri egiten zaigu gaia batzordera eraman eta batzorde buruak espedientea zezer ez jakitea. Bertan batzorde burua egontzan, baita ere zuen taldeko beste zinegotzi bat, eta orain debako ordezkaria. Bertan hainbat galdera egin ziren, horietako bat arkitekto aholkulariari, EPS galdetu genion, eta esan zuen ezin dugu ezer ziurtatu. Gu badakiguna da, Urkoi barrekin lan iten danean, nahiz eta haien eskaria izaten da, egutegi batela azte dutela, eta gutxienez, uste dugu, arduragatik, ezagutunako genituzkela, plazoiek, geojakiteko, ondo betetzen dira, eta zentzu hortan ere deigarri iruditu zitzaigun gure iritziak plazaratu genunean errepide horrek edukiko dituen zentzu bakar horren inguruan, hori irizpide aldaketa bat egon dela, eta orain debako ordezkariak berak esan zuen berak etzeko horren berri. Hortaz, bai prozedura jarraitu zen eta alkate dekretu onartu daiteke, baina gure ustez hori akatsegarria da. Ikusita, elkarrizketa soil batekin ekarpen hori ingo gendula eta adieraziko gendula gure ustez hori eskatu behar da. Depositoarekin, aldirretxeko depositoekin aipatu dugun bezala eta beste gai askoekin aipatu dugun bezala da. Ezin izan dugu ekarpen hori gu, eta horrein erabaki hartuta dago, eta gure ustez ez da erabaki egokiena. Orduan, ez dakit, guzti hori informazio gabe jutea batzordera, bertan informazio eskatu eta informazio egitea, zen bateri zer egitzen, ardura gabe egitzen zego. Hogeta zazpigarrena. Bertan behera ustea, bigarako arduraduna eta zerbitzu anitzeko langile lanpostuak betetzeko oinarriak eta deialdiak. Dekretu hau baliatu dut ikusteko beste egiteko modu batzuk badaudela. Ze kasu honetan, bai pasazala batzordetik dekretu egin baino den. Hori beste egitez. Hirugarren puntua. Dialia enpresak kudeatutako 2008ko trafiko isuni buruzko alkatetzaren dekretuen kontrola. Gure partetik ez da jarren. Laugarren puntua. Onartzea da dagokio Deba Musikal Patronatuaren zuzendaritza batzordeko bokalen izendapena. Orain arte Deba Musikal Patronatua martxan ez da jarri, eta lehenengo pausu hori ginen izateko da bertako parteide izango direnak, proposatzen diren horiek, plenotik pasatu eta hemen onartzea. Orduan, udalatzen ordezkaritza duten alderdietako ordezkariak batetik, izango lirateke proposatzen ditugunak, eta gero bestetik, musikarekin edo harremana daukaten personak. Eta kontaktuan jarri gara gure Kaidantza taldearekin, Aintzuri abesbatzarekin eta musika bandarekin, eta proposatzen dien personak dira. Lehendakaria ninen, bokal bezala AJP nubetik Aino Urrieta Egaña, eta ordezkoak Jon Aino Janguren eta Ziur Rengoen etxea, EH Bildu taldeko taldetik Itziar Elizar Beristain, ordezkoak Ginen García Buena eta Aritzela Gaunanue, orain dela taldetik Isidro Aristi Urduezabal, gure Kaidantza taldetik Igor Baroja Kareaga, Aintzurei abesbatzatik Marikarmen Gorosane Lurkia, eta Debako musika bandaren ordezkaria Jo Garate Barroa. Bosketa egingo dugu, eta izenak onartzen ditugun edo ez erabakiko. Nik bosketa egin baino lehen guk proposamenearekin bat egiten dugu, baino jakineko genuke zein izan den arrazoia hilabete guzti hauetan izendapena egiteko eta musika patronatua behin ere ez deitzeko. Baina izan da gure aldeko ezintasuna, eta hori gola da. Denbora pasa zaigu eta puntu honetara iritsi gara. Hala ere,
guk patronatuarekin, bertako zuzendaritzarekin izan ditugu bilera bat baino gehiago, hainbat gauza edo kulturen inguruan laguntza behar izan dutenetan, eta ondaretikan erantzuntzaile hori. Egutegia onartuta dago, urteko egutegia, hori klausurak onartzen duelako, eta hori nala da, eta egia dena da, berandutu zeigunaren, gaur dako arkigula ona, patronatuko zeintzuk izan dira, patronatu hori osatuko dutenak, eta hori datuko zen. Aipatutako persona horiek, deba musikan patronatuko parteide izan daitezen aldeko bostkak. Monikak ere aldeko bostka ematen duen. Horak ez onartu ereditzen. Bosgarren puntua. Onartzea, hala bat dagokio, turismo batzordea, lurraldetasun batzordean txertatzea. Gobernua osatu genuenean, gobernu paktuan, 5 batzordea osatzea erabaki genuen, eta horrela asanbleotik, antolakuntza batzordea, herritartasun batzordea, lurraldetasun batzordea, eta turismo batzordea, eta berdintasuna eta gizarte zerbitzua. Turismo batzordeko burua eta gizarte zerbitzua eta berdintasuneko burua Silvaristi izendatu izan zen, baina arazo personalak dira eta turismo batzordeko lehendakaritza edo presidentia garatzeko eskaera egin du, eta hala pasa genuen antolakuntza batzordetik, batetik, bertan horren berri emateko, eta gero lurraldetasun batzordetik turismo bulegoa promozio ekonomikoarekin batera bilduko delako eta lurraldetasun batzordeko parte izatera pasatu dela. Orduan, dakarkigu hau onartzeko aldaketa hori egitea. Beste prozeduragatik atentzioa ditu zigun gai honek. Hasiera batean beste inolako azalpenik gabe, antolakuntza batzorderako deialdian dokumentu soil bat erantzi izan. Batzorde buru bazarak uko egitezioa garruari. Eta aurrekontuen bilera baten gure harridura adibirazi genizuen, baina ez zenuten azalpenik eman nahi izan. Hala ere, antolakuntza batzordean Isidro bintzat botun bat irakurri zigun, eta azalpenak eman izan da ezkertu genuen. Lurraldetasun batzordean galdu egin genuen, batzorde zein azpibatzorde guztiak EAJaren esku geratuko ziala adierazi zitzaigun. Hori horrela konfirmatzen da, ez da? Hau ez da beste gabe beharkutuko egiten dioni, baizik eta orain debak azpibatzorde horren ardurarik ez daukaiela, EAJaren esku geratzen da. Nik alaren pare bat gauza argituko dituzke esan duzunan narira. Batetik, aurrekontuen bilera esan duzu aipatu genuela, ez. Aurrekontuen bilera egin genuenerako antolakuntza batzordeko gai ordena jasota zegoen. Eta beraz, hori izan zen duten honen inguruko lehen informazioa. Eta gero esatea, dokumentu soil bat jaso zen dutela ez da zuzena. Dokumentu horretan Isidro Aristi izaten zuena zen, berak turismo batzordeko presidente izateari uko egin eziola arrazoi personalak direla eta norbaitek arrazoi personalak direla eta esate hutsarekin arrazoia eman du. Beraz, uste nahiko arrazoi badela beste galderarik egiteko. Eta ez dut uste diozun bezala izan denik gauza. Baizik eta desentea gehiagoa. Besterik ez. Uste ez diazu hau dubertu. Bai, esan esan. Bai, mesedez. Esan nahi zutena da, aurrekontuen bileran, gure agirura agertu genuen, ez genulako bestelako arrazoirik jaso, azalpenik jaso horren inguruan. Eta antolakuntzen batzordean azalpen batzuk emantzian horren inguruan. Zalantzari gabe, esan detenean solia da, esaldi bateko dokumentua zalako. Jartzezun izena, DNI-a eta arrazoi pertsonalagatik ustezula guk hori ez dugu epaitzen, esaten duguna bakarrikan da, dokumentu soil bat zala eta ez genekila horren inguruan beste ezer. Ez zain inolako aipamen informalik edo bestelakorik egon, hori zergatik atzat ondoren antolakuntza batzordean Isidro berak azalpenak ebatzitun. Hor ez dago inolako epailik bakarrikan azaldu detena da, ibilbidea nola izan zen. Seigarren puntua. Onartzea, hala badagokio, 2024ko bozkatu egingo dugu turismoa promozio ekonomikoarekin batera bildu eta lurraldetasun batzordean txertatzen. Aldaketa hori egitearen alde,
Monika ere da. Aldaketa hori egitearen aurka, abstentzioak, 7 boturekin onartuta gelditzen da. Seigarren puntua. Onartzea, hala badagokio, 2024ko udalbatzarraren egutegia. Hasierako udalbatza osatu genuenean, urteko egutegi onartu genuenean, erabaki genuen udalbatzako bilera guztiak izango zela hilaren azken ostegunetan, arratsaldeko 7etan. Baina 2024ko egutegia ikusita aldaketa batzuk egitea proposatu dugu eta orduan aldaketak izango lirateke. Batetik. Urtarrilekoa, 25ean egin beharrean gaur egiten ari gara, astebutegia atzeratuta. Beste alde batetik daukagu martxoaren 21ekoa, aste santua kontuan izan da, aste santua hor daukagu, legurengo astean, astebete aurreratzea. Uztailaren 25ekoa jai eguna denez, 23 aurreratzea, eta abendukoa, 26an gagun garaia denez, horrekin ordez, 19 aurreratzea. Beste hilabetetan, aldez aurretik esanako datak mantenduko genituzke. Lehen bizi gure karpena kontuan hartu izan eskertzen dugu, hala ere gaur bilduta ginela berten da eta bertan komentatzen dugu, tarte gehiago ez dugulareko euki. Beste irizpide berdina jarraituta urrian, 21an osteguna da, eta badatzen dut kontua da, ondoren zubia da, orduan ondo iruditzen baldin bat zaizue, egun bat aurreratu genezake, asteazkenera, eta horretan garrean jarri. Baina lehenago ezin izan dizu komentatu, eta igualde aurrera erabaki daiteke. Nik uste ez dugu hau narazturik, ez? Esan da hor dago uste. Bai. Orduan urriaren 21an egin beharrean, urriaren 21an aurreratuko genuke asteazkena. Aldaketa hori gehituta, egutegiaren aldaketa bozkatu dugu. Aldeko botuak, Monikak ere aldeko botua ematen du. Beraz, hau bat esonartu aldaketa hori. Zazpigarren puntua. Onartzea, hala badagokio, 2024ko aurrekontua. Hor aurkezten ditugun aurrekontuak, 9.946.508 euroko kopurua suposatzen dute. Aurrekontekoak baino 7,91 handiagoa. Kopuru honetatik, Itziarko Usaudalari 1.180.800 euro dagozkio, eta Deba Musikal Patronatuari berriz 679.608 euro. Aurrekontu hauek aurrerako oso garrantzitsua dira eta ikuspegi ekonomiko eta sozial berritu aurre ikusten dute eta gure herriari hasiera berri bat ematea ahalbidetuko dute. Gizarte politiketara bideratutako aurrekontua 15,6 handitu dugu eta 590.677 eurora iritsi gara. Horri esker, besteak beste, alokairurako laguntzak nabarmen handituko ditugu eta eguneko zentroko zerbitzuak eta dibertsitate plana landuko ditugu. Inklusioa eta aukera berdintasuna bermatzea da gure nahia. Abian jarri nahi ditugun gizarte politikak babesteko, funtsezkoa da gure merkataritza, industria eta turismo sarea babestea. Horregatik, garapen ekonomiko eta turismorako inbertsioa 46% handitu dugu. Herriko enpresa txiki eta ertainen garrantzia aitortuz. Era berean, turismoa sustatzeko aurrekontua 10 aldiz handiagoa da. Ekintza hauek Debako bizi-kalitatea hobetzeaz gainera, gure tokiko ekonomia indartzea dute helburu. Inbertsio estrategikoei dagokienez, aurten 893.845 euro bideratuko ditugu helburu honetara. Egingo diren inbertsioen artean, 100.000 euro Debaren errealitatera egokituko den zaintza ekosistema bat garatzeko erabiliko dugu, gure adinekoak gobernu talde honen politiken erdigunean baitaude, zalantzarik gabe. Energia eraginkortasuna ahalbidetuko den proiekturako 223.000 euro aurreikusten ditugu. Eta Zumardiaren berritze lanei hasiera 50.000 eurorekin emango diogu. Oposizioarekin 4 bilera egin ditugu. Eta izandako elkarrizketetan aurrekontuak lantzeko hainbat ikuspegi txertatzea izan dugu helburu. Haien aldetik, lankidetza aktiboagoa espero genuen arren,
prozesu garden eta eraikitzailearekin konprometituta jarraitzen du. Eskerrak eman nahi dizkiot bereziki oraindebari, bere laguntzagatik eta ahaleginagatik. Baita zinegotzi guztiei eta debabearen alde nekaezin lan egin duen taldeari ere. Era berean, eskerrak eman nahi dizkiet idazkariari, kontu hartzaileari eta udaleko talde tekniko osoari bere dedikazioagatik eta profesionaltasunagatik. Aurrekontuak esku hartan dituzue, aztertu ditugu eta badakizu esan aurkeztu duguna. Bilen, zure aurretza. Orain debak ekarrenik egingo du aurrekontu inguruan. Baina nik taldeak lehenengo gero eta gero bera ez azken hau. Batzen un gobernu zehatzan ez. Baina, Nik hartuko dut izan. Bale. Gaur debak udaleko 2008ko aurrekontuak onartuko dira. Eta hau da gure irakurketa. Negoziaketa prozesuari eta udal gobernuaren jarrerari dagokionean, EAJak eta bereziki alkateak pertsonalki gidatutako prozesua izan da, alderdien arteko elkarrizketarako eta eztabaidarako tarte gutxi izan dugu. Udal gobernuaren proposamenekin bat egiten ote genuen jakitea zirudien helburu bakarra. Eta orain debaren iritzirik ez dugu jaso prozesu guztian zehar. Udal gobernuak egindako proposamenaren nondik norakoen azalpenak jaso beharrean, aldatu diren partidan eta irizpideen arrazoiak galdetu ondoren bakarrik jakin ditu. Hala ere, egin ditugun galderei erantzuna eman zaie beti. Negoziaketarako borondate gutxi sumatu dugu, gure bozkaren zentzua positiboa izan dadin, akordiotara heltzeko borondate guria ikusi dugularik. Udal gobernuak ezarritako epeak jarraitu ditugu. Behin baino gehiagotan bidalitako dokumentazioa aztertzeko eta gure proposamenak egiteko apenas demorarik izan ez badugu ere. EH Bildu jarrera eraikitzailea izan du. Prozesu osoan zehar, galderak, ekarpenak eta proposamenak eginez. Egiteko moduei dagokionean edo proposamen zehatzetan gure iritzia argi adierazi dugu, beti arrazoiak emanaz. Aurrekontuari eta partidei dagokionean. EH Bilduk egindako proposamenak partzialki izan dira aintzat hartuak, hitzez gure ekarpenak kontuan hartuko direla adierazi zaigu, baina ekarpen horiek partzialki ikusten dira zenbaki eta partidetan. Etxebizitza plana. Azterketa sobea izatetik plana izatera igaro izana garrantzitsua iruditzen zaigu. Gure ustez partidan ez da nahikoa diru aurreikusten, baina beharren arabera partida doitzeko konpromisoa adierazi zuen alkateak. Gure udalerriko egoera larriari irtenbidea ematen hasteko ezinbesteko bitartekoa da hori. Udalerri osoko azterketa sozioekonomikoa. Aurreko agintaldian hartutako konpromisoek jarraituta, hirigintza antolamendu plan orokorraren aurrelanketarako ezinbesteko tresna izango da. Etxebizitza planarekin batera. Partidan ez da nahikoa diru aurreikusi. Zumarriko jolas parkea. Udal gobernuak 50.000 euro aurreikusi ditu Zumardia edertzeko. Partida hori jolas parkearen inguruan egindako partaidetza saioetatik ateratako emaitzak implementatzeko erabilidadila eskatu dugu. Alkateak gure ekarpena kontuan izango zuela adierazi zigun. Zehazki, inongo jaso ez badikoa ere. Ludoteka proiektua. Aurreko agintaldian, indar politiko guztiek zerbitzu honen beharra identifikatu eta proiektuarekin aurrera jotzeko konpromisoa hartu zuten. Udal gobernuak dirurik ez dagoela argudiatuta, aurten proiektu honi ez diola helduko adierazi. Ez dugu ikuspegi honekin inondik inora bat egiten, eta EAJaren irizpide aldaketa ulergaitza iruditzen zaigu. Are gehiago, baina argudio haula eliminatzen duenean. Itziarko auzodalaren aurrekontuari dagokionez, azken urteetan elkarlanean adostu izan da, aurten ez bezala. Langileen kostuaren kalkuluari dagokionez, gure ekarpenaren ondoren irizpide bateratuaren alde jo izana ondo ikusten dugu. Aurrekontuaren kalkulua egiteko erabilitako irizpideak ordea, erabat arbitrarioak dira eta kezka sortzen digute. Zentzu hortan, duz diru laguntzak konpentsazio bat dira, baina ez dira aurrekontua. Aurte horrela izan bada da, nola izango da datorren urtean, hau da, zein da irizpidea, hori ez dakigu. Eta uste dugu irizpide bat egon behar dela, aurreko urteetan alderdi guztien artean eta auzolaneko ordezkariekin adostu bezala. Partidei dagokionez, azkenik deba musikal patronatuko aurrekontuak ez dira EH Bildurekin lanuak izan. Guztion kontuan izanik,
Uste dugu udal gobernuak eta batez ere alkateak herritar gehien ordezkatzen dituen indarra den Bildu aintzat hartzeko ariketa sakonagoa egin beharko lukeela. Uste dugu baita ere, EAJ koherenteago beharko lukeela, batez ere oposizioan egon denean exigitu duenagatik. Gure iritziz lankidetzarako gune eta tarteak eskaini behar dira, frontoi dinamikak alboratuz. Udalerriarentzat estrategikoak diren alorretan aurrera egiteko aukera ikusten dugu. Eta horrela izan dadin lan egingo dugu Bildutik. Eta azkenik, Bilduren orain arteko elkarlanerako borondateari helduz eta herriak eskatzen digun arduragatik, udal gobernuari konfiantzazko boto bat eman eta aurrekontu proposamen honen aurrean abstentzioa joko dugu. Eskerrik asko bide. Isidro, zure da hitza. Estos presupuestos son los que nos hacen mirar al futuro de este pueblo con optimismo. Los 4 años en los que hemos sufrido tal parálisis que no hemos visto ejecutar ningún proyecto de entidad para el mismo. Venimos de un periodo 2019-2023 en el que el presupuesto municipal ha subido 791.090 euros en gastos de personal, lo que ha supuesto un incremento de 8 trabajadores más. Hemos realizado un gran esfuerzo para revertir esta situación y poner en marcha actuaciones pendientes. Con 2 años de retraso se han sorteado las viviendas tasadas de Izburu y se ha producido al inicio de su construcción. Tras un proceso de diálogo con los afectados, se ha conseguido solucionar el problema del traslado de los restos funerarios desde el cementerio de Amillaga al nuevo de Arzaba, durante tanto tiempo enquistado, y así poder hacer el nuevo vial de Amillaga, aligerando la carga de tráfico a los vecinos de Aguereche y Moguel y cumpliendo los trámites, empezar a construir el proyecto de Amillaga a partir del 2025. Se afronta el problema del alquiler de viviendas con un aumento considerable de la partida destinada al mismo y la firme voluntad de cambiar las bases de las ayudas para así facilitar su acceso al que lo necesite. Mediante un estudio de Matía Instituto, se ha iniciado durante este mes el estudio del proyecto de un ecosistema de cuidados para Deva, mediante la construcción de un equipamiento de alojamientos para personas mayores con necesidades de apoyos y cuidados. Se ha aumentado la partida destinada a la promoción económica y el turismo, ambos sectores estratégicos para el desarrollo venidero del pueblo. Son algunas de nuestras actuaciones previstas para este año, al que entramos con optimismo por lo que ha de venir y aportando toda nuestra energía para la mejora de nuestro pueblo, dejando atrás el pasado y mirando al futuro. Eskerrik asko, Isidro. Beraz, aurrekontuen bozkari ekingo digu. Posible denik zerbait esatek? Posible den parte hartzen plenoan edo? Bai. Posible nuke? Balorazio zua. Bai, mikrofonik beste bezalatea. Itziako auzo udalaren aurrekontuen balorazioa. 2024. urterako jaso dugun aurrekontu proposamenarekin gure desadostasuna adierazi nahi dugu. Ziadekok eginiko txostenean oso garbi ageri da zein den aurrekontuak onartzeko eta kalkulua ateratzeko beharrezkoa den prozedura. Azken urteetako negoziaketan medio, pasaden legealdiko talde politiko guztiekin adostasun batera iritsi eta egindako hitzarmenean oraindik langileek Itziarko auzo udalari eman beharreko dedikazioa adostuta ez dagoen arren, erdibideko bat bilatzeko gai izan ginen guztion artean, eta aurrekontuak onartu genituen. Aurtengoan berriz, naiz eta Debako udalak jasoko dituen sarrerekin, aurrekontuan 5,72ko igoera izan duen, Itziarko auzo udalari etorri zaion eskaintza iazko berbera da. Zenbaki kalkuluetan mugimendu arraro bat eginda eta izandako bileretan ez dugu sumatu aldaketarako inongo asmorik.
Kontuan izan behar da, aurtengoan gastuek igoera itzela izan dutela. Zabor bilketa aurrekontuan 13% igo zaigu, 40.000 eurotik gora. Eta zenbait diru laguntza kobratzerakoan atzerapenak izan ditugula. Besteak beste, guzti honegatik, inbertsiotarako eta bide konponketetarako dirurik gabe geratzen gara. Debako udalak eginiko langileen postuaren inguruko azken proposamena ontzat hartuta ere, hau da, 186.329 eurokoa, Itziar Pauzu udalari dagokion zifra 1.157.528 euro lirateke, eta ez 1.050.000 eurokoa. Beraz, guri legez dagokiguna ematea eskatzen dugu. Ez dugu inolako aurrekaririk sortu nahi aurrekontuaren kalkuluan. Azken urteetan erabilitako formula ontzat emanda genuen dagoeneko, eta ezin dugu ulertu nola iritsi garen aurtengo konklusioetara. Hala ere, Debako udaleko gobernu batzordearekin izandako elkarrizketan, agindu digute diruz lagunduko zaigula urtean zehar proiektu ezberdinetan tokatzen zaigun kopurura iritsi arte. Beraz, konpromesu hau berrestea eskatuko genuke gaurko plenoa. Zurekin azkenengo atzo bertan egon ginen. Azaldu dizugu eta azaldu dizugu argi, esaten zuen pilenek esaldu Itziar Pauzu udalarekin ez dugu negoziatu, hori ez da horrela, lehenengo bideatik handirik entzitzei zuen, eta etorrezeratu bilera batzuetara, eta izan dezuen. Egoera ekonomikoa dana da, eta aukera askoz gehiagorik ez dago. Diruz laguntzetarako Debako udalak aurreratutako 118.000 euro horiekin zuek jokatzeko aukera proposatu genuen. Gertatzen da, berandutu egingo dela horiek jasotzea dirudienez, eta atzo hitz egin genuena izan zen. 97.000 euroko diferentzia dago, zuek eskatzen duzuena eta guk ematen duzuenaren artean, 97.000 eurokoa. Eta urtean zehar... Tokatzen zaiguna. Bai, tokatzen zaiguna, bai. Eta eskatzen duela ere... Zuek jarritako kopurua eta gutokagunetik 97.000 euroko diferentzia dago. Eta atzo hitz egin genuen, diferentzia hori urtean zehar betetzen jungoela. Uste, adostasunera iritsi ginala, eta hitza eman gendula, eta guk hitza betetzeko asmo dukagu. Bete egiten dut zela, horrela izan du. Nik adostunetik ekarri bi. Bat, gaur uste bigarren aldia dela geizki beratzen diazuna, eta uste modu honena eta lasaiena dela berriro errepikatzea. Itziar Pauzu udalaren aurrekontuari dagokionez, azken urteetan elkarlanean adostu izan da, aurten ez bezala. Elkarlanean esan nintzen, ez dut esan negoziatu ditzen nik. Hau da, elkarlanean egiteko modua da. Negoziaketa bat eman daike, proposamen bat egin, onartzen baldin bada ondo eta bestela ez. Negoziatzeko moduak eta moduak daude. Guk elkarlanaren alde egin gendu, eta hau batez, zuen alderdiaren babesarekin eta Debarren Ahotsaren babesarekin hitzarmena sinatu genuen, eta utzi genuen pauta batzuk aurrerantzean gauza hauek arbitrariak gertatu ez zitezen. Hortaz, nik ez dut, une baten ere esan negoziatu etzen dutenik ze bat dirudi negoziatu zen dutela, baina horren emaitzak dirudinez pixak kaskarria. Eta Isidro hori, horren bai, nire ustez egiten ez irakurketa, ondo dago nire ustez gauzak pixat bere globalidadean ikusi behar dira, nondik aldatu zen, udalerri osoan, eta bakarrekan datuekin, ze diskursoekin ez dugu, dirudinez ez dugu elkar konbentzituko, baina bakarrekan adieraztea gure udal gobernua minorian izan zala, erabakien 90% hau bat esatea genitula, pandemia bat eduki genula bitarteko, eta horixe, kontuan edukitzeko aspektu ikusten importantea da, bestela ikuspegi sesgatuak gaientzen dira, eta nire ustez hemen egin behar dugun ariketa da, ikuspegi oso bat ematea herritarrei. Azken finean herritarren aurrean gaude, ez hemen gure arteko txesta baten. Oso ondo, bozkatu dugu. Aipatu nahi duen bakarrikan, pare bat aklarazio bat ez ere. Inbertsioak aipatu zuenak 1.000 euro zaintzako sistemarako, 250.000 euro energia kooperatibarako eta Zumarriko 50.000 euro, beste bat ere bada beste esaten da. Argitu nahiko nukena da, hori da, ez da, aurrekontuan hori aurre ikusita, baizik remanentearen kontra, argitza batik. Eta gero etxebizitza lokailuan 28.000 euroko partida da 2023an,
23.000 ego ez dute, baino agindu zenuten 23.000 horietatik 8.000 jarraituko zutela alokairurako izaten eta 15.000 azterketa sozioekonomikorako beste partida txikiak hori argitu nahi. Nik aritu nahi dugu oso da ginen zuri, esan diguzu, eta honekin jo bukatuko dut eta bosketara pasako gara. Etxe bizitza planerako dirurik ez dukagula, gaur bertan hitz egin dugu etxe bizitza plana egiten duen enpresa batekin, eta aurrekontua bidali dute, ala eskatu genielako. Aurrekontua da, 14.125 eurokoa. Enpresa ekai jakineko badazpada ere, ikusune baino duzu, benetan horrela dara. Beza barne, 17.091 euro. Da, etxe bizitzaren inguruko azterketa eta plana. Argi behar da. Beraz, bosketara pasatzen gara. Alusioak ikan dut. Alusioak ez, agitza batik. Ni baina gehiagotan esan ikuzulako ez da behiristen eta horrekoan ere esan ikuzulako galdera hori egin da denetkoa eta horrela zara eta gau, eta paperak ez ditugu ekari eta nekatzeko moduak gauzea. Uste lehen esandako analitikan honena dela adierazi betena, berriro azaltzea. Hasiera baten azterketa planteatu zen. Eta guk esan genuen plan bat izan da zala. Guk ez EH Bildu bezala, baizik eta guk mahai gainean jartzen duguna, zan aurreko agintaldian hau batez hau agustutako izala. Eta horregatik, zandako guztiagatik, azten itugu gobera, eta konfiantzazko boto horrekin, azte dutziora joko dugu. Hori da guztiaren ondorioa. Kontua da, guk guztiaren inguruan, irakurketa kritiko oso bat egiten dugula, ikusi duzun bezala, eta adierazi nahi dizuna etxe bizitza planari dagokionean eskatzen daren arabera horren araberako aurrekontua daka. Hau da, a priori etxe bizitza plan batek 15.000 euro kosta ditzake kontua da, eta behin baino bidiotan batez ere lurraldetasun batzordean aipatu dut udal honetan sekulako lan teknikoa dago jasota daukazu zuen eskutara eta zuen baliabide oso importantea da. Teknikari pila batek udalekoak ezin kanpokoak bat intzutelako bertan, eta bertan jasotzen dira hainbat ekarpen eta etxe bizitzaren alorrean Espainiar estatuko beste gune batzutan hartu dira hainbat erabaki gure antzeko egoera zutenak, herri txikiak, dispersio maila handiarekin, udalerri oso zabalak, kostu handiekin, turismoaren erabilpean zeudenak, etxe bizitzaren arazoa zutenak, hortaz. Gure ustez plan horrek horri erantzun beharko lioke. Agian, horrekin nahikoa izango da. Gure ustez ez da horrela. Baina, hemen onartzen egiana da aurrekontu bat. Eta zuk, eta hemen aipatu duten bezala, gure ustez, uste bada, partidan ez da nahikoa diru aurre ikusten. Baina, beharraren arabera partida doitzeko konpromisoa adierazi zuen alkatea. Hau da, uler daiteke kritika ez gustatzea, baina adierazitakoa da, ez beste izan, hori da. Eta horregatik neurtu ditugu hitzak guztia basaltzerako orduan, hori besterik ez. Oso ondo. Gauza guztiak argitu da, aurrekontuen inguruko bozketarekin unio. Aurrekontua den aldeko bozkak. Monikak ere baiezkoa dira. Aurrekontuaren kontrako bozkak. Abstentzioa. Beraz, 2008ko Debako udaleko aurrekontua onartuta gelditzen dira. Eta azken puntua, eskari eta galderak. Inok baditu? Lehendabiziko gaia Luzaro eskolako jolasgunea da. 2008ko abenduaren 11ko antolakuntza batzordean, landak abenduaren 21karako amaituko zirela ziurtatu zitzaigun. Jakineko genuke zergatik urtarrilaren erdialdean oraindik langileak zeuden. Horraino bat dagoeneko bukatuta dago, egia da, guri ere esan zitzaigula abenduaren 21karako bukatuta dago zirela, baina horra azalduzunean, hasiera batean aurre ikusi gabe zeuden hainbat kontu.
kendu zutenean babesa edo baina hori, azaldu zian zera batzuk, zementozko gauza batzuk, oniztak nola ditzen dira, oinarri batzuk edo tuberia batzuk, aldez hortik aurreikusten denak, horrek eman izan dira beste mota bateko lanketa batzuk. Diru laguntza jasotzeko, abenduaren 28erako faktura behar nuen, eta hori kobratuko da, faktura hori egongo darako, esaneko, gara edortarako. Ez dugu diru laguntza galduko, eta bukatuta dagoeneko kobratu. Horra guztia. Ados, eta guzti honen berri zergatik zitzaigun berri eman lurraldetasun batzordean? Horraren batzorde bat izan genuetik beste izan genuen bitarterako ja bukatuta separako horra. Orduan ez genuen ikusi beraz pasamente beste ez. Ekarpen gisa horrego baterako nahiz eta zuek beharrik ez ikusitu bai ikusten dugu, ez uste dugu informatuta egon behar deala kontu horietaz. Ez da ezarri kostatzen, gardentasun ariketa bada, dotorea gozuen partetikan, eta gu lasai eta atoro pasau hemen galdera hauek interkibit ningo beruke. Hartzabalgo seinaleak, UEMA udalerri euskaldunean bizi garenarena eta indarkeria matxistaren aurkakoa. Zergatik ez egu hauek kenduko zirela inoen adierazi? Lan batzorde batetik pasazan. Seinalizazioa horiek etzeuden jarrita behartzen dituan. Horiek zeuden, omen zeuden jarrita turismoko geoparkeak ordenutako seinalizazio guneetan edo. Eta orduan handik etorrezan horiek hortik kentzeko agindu. Orduan kenduta gaude eta ez dut jarraldea. Bera jartzeko proposamen egin hemen, baina horrendik ez dut jarriko ditugu. Ezingo dira gune berean jarri, eskatzen darako geoparkeak. Itziarko bideko jolas parkean. Hau ere webgunearen berri eduki dugu, uste dugu albiste hona dela, eta baita ere bertan aipatzen dara, baina jakineko genuke zergatik ez egu honen berri eman lurraldetasun batzordean. Honen eskaera etorrezan izan duela nire bitartez. Gontzan eskaera bat esanaz jolas gune hori euskatuta zegoela, zalditxoa eretzen bidela eta egoera txaran zegoela, brigadari esan genien eta oso iak postu ligabe, ez dakit zein minutu. Margopote pare batekin, egin dugu paseuden jolasoiek gordeta horretik sobratuta beste nubaiten, eta horreko legalitik sobratuta omentzen den, eta biltegi baten sartuta, eta orduan brigadak berak hartu eta jarri. Galdera zan, ia zergatik ez hitzegun horren berri eman, txita batean egintzalako. Segun batetik besterako kontu izan zalako. Nik bakarrik gogora edaraztea, osoko bilkura honek ala onartuta, udalarentzat lan egiteko ardura eman zitzaigala, hori egiten saiatzen naiz, aldeten horretuen. Eta hortaz, gauza hauetaz, modu informalean baldin bada ere, e-mail batez baldin bada ere, informatuz gero, parafernalia guzti horiek egiten dugu, eta horrela ere zuen ardura betetzen duzue, dala gauzak egiten jundala informatzea, herriaren ardura gu ere bakeran egin. Ez daukagu eskari eta galdera gehiago, eskerrik asko. Besterik ez badago, guzti eskerrak emanaz, urtareneko osoko bilkura, hemen bukatuko. Eskerrik asko.